Bueno, kaixo, egunon guztioi, gu lanbidetik gatoz, Jonek. Aurkezpenakin hasi aurretiken esango dugunaren laburpen txiki bat egingo dizuet. Bueno, orduan, izenburuak dion moduan, guk euskara eta lan munduratzen inguruan dagoen erlazioaz hitz egingo dugu. Beti ere, lanbidek dituen datuak kontutan hartuta. Hori azaltzeko aurkezpena indeguna da 3 zatitan banatu. Lehenengo atalean, Joanek esan duen bezala, lanbiden erregistratuta dauden pertsonen euskara maila aztertuko dugu, aldagai ezberdinen aldetikan. Adibide moduan, lanean edo langabezian dauden euskara maila konparatuko dugu. Gero, bigarren atalean, Euskal Herriko Unibertsitatean euskaraz ikasten duten ikasleen evoluzioa begiratuko dugu, eta ondoren, euskarak lan munduratzean zein eragin dituen unibertsitario hoiengan. Eta azkenik, laburpen edo analisi gisa emandako datuen ondorioak plazaratuko ditugu. Bale, besteik gabe aurkezpenakin hasiko gea. Bale, ez dakit ikusten den... Bale. Bueno, aipatu bezala, hemen gura aurkezpenan hemen daude 3 atalak, eta zuzenean hasiko gara lehenengo atalakin. Euskararen ezagutza lanbiden. Bueno, hasi aurretiken esan egitena da, ez dugula itzengo lanbiden lan egiten duten pertsonetaz, baizik eta lanbiden erregistratuta dauden pertsonen gain, bale? Bazpa ere, aklaratzeko. Bale, lehenengo grafikan, lehenengo diapositiban sartu horretik, baita ere epetu nahi dut, lanbiden erregistratuta dauden pertsonak 2 multzotan banatu deizkeula gehien bat. Batetiken daude langabeak, eta bestetiken daude lanean daudenak. Eta hauek apuntatzen dira lanbiden lan hobe bat aurkitzeko edo. Orduan, egin duguna da hemen, euskararen ezagutza lanbiden lan egoeraren arabera aztertu. Juten baldin bagara eskubitan gorako taulara, ikusten dugu hor gorriz daudela euskaraz ezer ez dakitenak, gero naranjaz euskara gutxi dakitenak, horiz erdi mailako euskara dukatenak, eta berdez goi mailako euskara dukatenak, ez? Eta juten baldin bagara landunen eta langabeen zutabetan, ikusiko duguna da, adibidez, ondorio nagusia da hemen, langabek orokorren euskaran ezagutza desente gutxiago dutela landunak baino. Eta adibide moduan, juten bagara langabeta, ikusten dugu lehenengo filan nola 71%ak euskaraz ez dakin ezer langabetan. Eta aldiz, ezkerretan, landunetan ikusten da portzentai hori ezer ez dakina gutxigo diela, 55% inguru. Oinarrizko, erdiko eta goi mailako ezagutzan ere gauza berdina gertatzea. Orduan, adibidez goi mailan, landunetan 19%ik daukate goi mailako euskara maila, eta aldiz langabetan portzentai hori desente txikiagoa da, 10%koa hola. Hau da ondorio nagusia hasieran landun eta langabeen arteko euskara mailari dagokionez. Bigarren grafika hontan, indeguna da euskaraz ondo edo oso ondo moldatzen direnen portzentaia aztertu adina eta lan egoeraren arabera. Orduan, egin duguna da lanbiden erregistratutako guztiak hartu eta 2 sailetan banatu, landunak eta langabeak, eta gero adintarteka baita ere sailkatu. Hemen ze ikusten da, leheno aipatu dugun gauza antzekoa, landunen euskara maila hobea dela, urdinez azaltzen dira landunak, eta aldiz langabeena txikiagoa da. Eta hori betetzen da adintarte guztietan. Ikusten da ezkerretan 30 urte azpikoenetan, hori, landunetan euskara maila hobea dela, eta gainontzeko edadetartetan ebai. Eta bigarren ikuspegi bada, nola zenbat eta gaztegoa izan euskara maila hobea dela. Ze ikusten da ezkerretan, bai landunetan eta bai langabetan euskara maila hobea dutela helduagoetan baino. Gero, aztertu egun beste gauza bada, euskaraz ondo edo oso ondo moldatzen direnen portzentaia ikasketa eta adinaren arabera. Hemen egin duguna da lanbideko guztiak hartu eta beraien ikasketan arabera 4 multzotan sartu. Eta gero baita ere adintarteka. Hemen ikusi duguna da unibertsitarioetan nola beraien euskara maila nahiko ona den. Gero lanbide heziketakoetan baita ere ona da, baina baxuagoa.
batxilergoan oraindik ere bajuagoa, eta oinarrizkoan euskaraz ondo eta oso ondo moldatzen diren kopuru nahiko txikia da. Eta fijatzen baldin bagea adinean, ikusten da leheneko patroi berdina, nola gaztenen maila hobea den helduenena baino. Orduan ondorioa hemen da, euskaran ezagutzak gora egiten duela, formakuntzak gora egin ahala. Laugarren grafika hontan, aztertu duguna da, berriro euskaraz ondo edo oso ondo moldatzen direnen portzentaia jatorrizko sektore eta lan egoeraren arabera. Hemen egin dugu leheno bezala orduan landunak eta langabeak bereiztu eta ero sektoreka klasifikatu. Ikusi duguna da, industrian eta zerbitzuetan euskara maila hobea dela, beste bi sektoretan baino, eta leheno esan dugun bezala baita ere landunetan, berriro ikusten dugu nola beraien euskara egoera hobea dan. Eta ipatu, bukatzeko, igual lehenengo sektorea dela kasu honetan euskara maila txikiena duena. Gogoratu, aigela beti esaten lanbiden erregistratutako pertsonetaz. Bosgarren grafika hontan, egin duguna da euskaran ezagutza lanbiden aztertu lurralde historikoen arabera. Hartu ditugu lanbideko guztiak eta klasifikatu ditugu 3 probintzien arabera. Lehen bezala jarri ditugu gorriz euskaraz ezer ez dakitenak, gero naranjaz gutxi dakitenak, horiz erdi mailako ezagutza dukatenak eta berdez goi mailako ezagutza dutenak. Eta ondorio nagusia, lehenengo bistazo batean da nola Gipuzkoan dagoen euskara maila hoberena, gero Bizkaian eta gero Araban. Eta, niri deigarria iruditu zait, adibidez, Araban 75,7 ez dakila ezer euskaraz, Bizkaian 76 eta Gipuzkoan 52. Bale. Ondoren egin duguna da, aztertu baita ere, euskaraz ondo edo oso ondo moldatzen direnen portzentaia jatorria eta adinaren arabera. Hemen inditugu lanbideko guztiak klasifikatu bertakoak eta atzerritarren artean. Eta ero adintarteka. Orduan, ateradan ondorioa da, bertakoen eta atzerritarren artean euskara mailan alde oso handia dagoela. Ze ikusten da hor grafikan, bertakoak daude urdinez eta atzerritarrak marroiez, eta ikusten da nola atzerritarren euskara ezagutza oso txikia den. Eta adinean fijatzen bagea, oain arte aipatutako berdina gertatzen da. Zenbat eta gazteagoa izan euskara maila hobea. Zazpigarren diapositiba honetan, indeguna da laneratze hobea duten kolektiboak aztertu. Hemen egintzan txosten bat, dela urte bat edo bi, eta begiratu zen lan merkatuan sartzeko arrakasta handiena duten kolektiboak zeintzian. Eta ikusi izan, klasifikatu ziren gutxora hor ranking bat egin zen, 15-20 kolektibo, eta ikusi izan, adibidez, lehenengo ranking hortan, lehenengo postuan zeudela 80 baino gutxiago langabezian zeudenak. Honek esan nahi du, kolektiboi horrek daukala errestasun gehiena lanean berriro sartzeko. Bigarren postuan zeuden langabeziko prestazio kontributu edo paroa jasotzen zutenak. Ikusi izan, kolektibo horrek ere lanen sartzeko aukera desente zitula. Eta hemen, aipagarri da euskaran aldetikan, 3. postun azaldu ziela goi mailako euskara ezagutza zutenak. Orduan, esan behar da, euskara ezagutza maila altua duten kolektiboak baita ere lanean sartzeko aukera oso handia dituztela. Eta hau esan guratxo eritu zaigu euskaran aldetik eta horregatik hemen jarri dugu. Eta lehenengo ataleko azken diapositiba honetan, ikusten dena da, momentu honetan, lanbideko lan eskaintzetan, lan eskaintzen 100%an euskara jakitea edo bere ezagutza baloratzen dela. Orduan, juten baldin bagea momentu honetan lanbideko webgunea eta ikusten baditugu lanbideko lan eskaintzak, ikusiko dugu nola, 100%an euskara eskatzen den, bai lanerako baldintza moduan edo bai baloratu egiten dela. Batzuntzako igual gutxi da, besteantzako asko, baina datu hor dago. Oain pasako gea bigarren atalea. Euskara eta unibertsitarioen lan munduratzea. Lehenengo grafika honetan,
azaltzen dira Euskal Herriko Unibertsitatean euskaraz matrikulatutako ikasle berriak, azken 20 urteetan. Grafikan ikusten dezute nola evoluzioa oso positiboa izan den. Zeren, adibidez, 1997an euskaraz matrikulatutako ikasle berriak zian gutxi bera, 123. Eta aldiz, 2017-18 ikasturtean kopururi asko igo zen, 153 fijatzen bagea, bikoiztu baino gehiago eginda, portzentai hau, eta gainea urtez urte igo da, urten bat edo beste kenduta. Genero ikuspegitikan esan urte guzti hauetan gizonezkoenkin konparatuz emakumezkoek gehiago ikasten dutela euskaraz. Eta bukatzeko ohar bat. Kontuan eduki behar dugu Euskal Herriko Unibertsitatean ikasten dutela bai Euskadiko jendeak, bai kanpokoak. Adibidez, 2017-18 ikasturtean kanpotik zetoztenak ziren 11%. Honez esan nahi du, kanpotik datozten ikasle horiek kontutan hartuko ez bagen ditu, euskaraz matrikulatutakoen tasa handiagoa izango litzatekeela. Hore, interesgarri irutsu zaigu azaltzea hemen. Ondoren, hemen jarri dugu, lanbidek egite ditu laneratzeari buruzko inkestak urtero, eta inkestatzen dira 26.000 pertsona inguru urtero. Inkesta egiten zaie bai unibertsitarioei, bai lanbide heziketakoei, eta bai enplegurako prestakuntza ikasten dutenei. Unibertsitatean inkesta egiten zaie Mondragonekoei, Deustukoei eta Euskal Herriko Unibertsitatekoei. Eta gu zentratu gea Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleetan. Eta inkesta honetatik atera ditugu unibertsitarioen lan munduratza eta euskararen inguruko datuak, bale? Hau azaltzi zuet jakiteko datuak nondik etorri dian. Eta, nahi bat zute lanbideko webgunean daude ikerketa guzti hauek publikatuta baita ere. Hemen aipatu adibidez 2015ko promozioan Euskal Herriko Unibertsitatean 7.000 pertsona inguru lortu zutela titulazio bat. Eta jatorren arabera bizkaitarrak zian erdiak, Gipuzkoakoak 128, Arabakoak 112 eta kanpotik zetoztenak zian 110. Sexun arabera emakumezkoak ziren gehiengoa, 157 eta gizonezkoak 153. Aurrera joan horretik aipatu nahi dut, inkesta hau egiten zaiela unibertsitarioei beraien ikasketa bukatu eta 3 urtetara. Zeatikan? Suposatzen dalako 3 urtea beraien lan egoera pixkat egonkortu dala edo ez dala lehenengo urtean bezain inestablea. Hori jakiteatikan inkesta egiten dela 3 urtetara. Eta bukatzeko esan inkesta nahiko fiablea dela, zeren erantzun tasa 172koa da. Grafika honetan ikusten dena da zein jakintza arlotan ikasten duten gehien euskaraz. Eindeguna da hartu unibertsitario guztiak eta 12 jakintza arlotan banatu horiek. Eta ero jarri ditugu koloreka euskaraz asko ikasten dutenak, gutxiago ikasten dutenak, eta azkena kolore argienez 140 baino gutxiago ikasten dutenak euskeraz. Lehenengo biztazo batean ikusten dugu nola gehien ikasten dutena dien hezkuntzakoak, gero daude beste 5 jakintza arlo horietan euskaraz desente ikasten dute, eta beste 6etan euskaraz ja gutxiago ikasten dute. Hemen azaltzen dira lehenoko 12 jakintza arlo horiek, baina hemen egin duguna da pixka bat evoluzioa aztertu. Hau da, egin duguna da 2016ko promozioan ikusi euskaraz zenbatek ikasten zuten, eta ero 2015ean berriro ikusi zenbatek ikasten zuten euskaraz, ikusteko evoluzioa, gora jundan edo bera. Ikusten duguna da, jakintzarlon artean diferentzia handia dagoela, bai portzentai aldetik, bai egondan evoluzioan aldetikan. Adibidez, hezkuntza hor dago lehenengo postuan, zeren 2015ko promozioan 184ak euskaraz ikastezu, hau tasa oso altua da, eta ero gainontzekoa daude desente bajuago, ez? Daude hizkuntzak, esperimentalak horiek 50tik gora eta gainontzekoak 50tiken bera. Bukaeran daude zuzenbide ingenieritza, ekonomia eta enpresa, jakintzarlo horietan 2015ean euskaraz ikasi dutenak dira 130 inguru, nahiko gutxi. Eta datu aipagarri da baita ere,
egondan evoluzioa. Adibidez, fijatzen bagaro erdiparean, arkitektura eta eraikuntzan, ikusten da nola 2006an 14%ak ikastezun soilik euskaraz, eta oain 2015an portzentai hori desente igo da 42%. Eta esperimentaletan ere adibidez, 3. lerroan desente hobetu da portzentai hori. Eta bukaeran azaltzen da totala, esan orokorrean nola gorakadoan euskaraz ikasten dutenen kopurua. Hemen egin duguna da ikasle hauek banatu bi taldetan. Batetiken gazteleraz ikasi dutenak eta bestetikan euskaraz ikasi dutenak. Euskaraz ikasitakoa daude urdinez eta besteak naranjaz. Eta egin duguna da beraien langabezi tasa aztertu. Bia jarri ditugu grafikan eta hemen ikusten dena da euskaraz ikasi edolaen gazteleraz langabezi tasa antzekoa dela. Eta hor, besterik gabe grafikan azaltzen da nola jundan langabezi tasa krisi garaian goraka eta orain beraka dijoa eta gaur egunen bi kolektibuetan 8% ingurukoa da langabezi tasa. Hemen egin duguna da lehen aipatutako langabezi tasa hori jakintza arloka ikusi, ez? Pixkat fokoa jarri jakintza arloetan. Eta ikusten dena da nola jakintza arlo hauetan euskaraz ikasi dutenak langabezi tasa txikiagoa duten. Eta hor daude adibidez hizkuntzak, osasuna, zuzenbidea eta gizarte eta portaera zientziak. Ikusten da adibidez osasunean urdinez daude euskaraz ikasitakoek nola beraien langabezi tasa txikiagoa da urte guztietan. Hizkuntzetan urte gehienetan baita ere da langabezi tasa txikiagoa, baina urte batzutan gainetik daude. Zuzenbidean ere orokorren langabezi tasa txikiagoa euskaldun euskaraz ikasitakoena eta gizarte eta portaera zientzietan ere bai. Ondoren daudenetan ikusten da langabezi tasa berdintxoa dela, euskaraz edo gazteleraz ikasi, hor daude arte eta humanitateak, gizarte zerbitzuak, kazetaritza edo arkitektura. Eta ero beste jakintza arlo batzu dauden non euskaraz ikasitakoen langabezi tasa altuagoa den. Hemen ez dugu jarri, azkenen bestela diapositiba asko dielako. Hemen begiratu duguna da Euskadin lan egiten duten unibertsitarioen lan egoera, ez? Esan behar da Euskal Herriko Unibertsitatean ikasten dutenen 80%ak gutxi gorabehera egiten duela lan Euskadin. Beste 20%ak Euskaditik kanpo, bai estatu mailan edo bai mundu mailan. Guk hartu ditugu Euskadiko 80% horiek eta egin ditugu bi taldetan banatu euskaran ikuspuntutikan. Batetikan urdinez jarri ditugu lanean egunero euskara erabiltzen dutenak eta bestetik naranjaz lanean egunero euskara erabiltzen ez dutenak. Esan behar da, naranjaz daudenak ez diela soilik erderaz hitz egiten dutenak. Hor daude baita ere pixkat hitz egiten dutenak euskaraz, o desente, baina behintzat egunero ez dute hitz egiten. Nahi genuen banatu hori, egunero euskaraz hitz egiten dutenak eta gainontzekoak. Eta ero egin dugu analizia bi kolektibo hauekin. Hemen ikusi duguna da bi kolektibo hauek hartu, lehen aipatutakoak, egunero erabiltzen dutenak euskara eta besteak, eta ikusi duguna da, unibertsitate ikasketekin badatorren lanpostu batean lan egiten dutenen portzentaia handiagoa dela egunero euskara erabiltzen dutenetan. Ikusten da urtez urte nola goitik doazen, eta adibidez 2018an beraien ikasketakin badatorren lanpostuan egiten dute lan 74%ak egunero euskaraz hitz egiten dutenen kasuan, eta besteetan 79%. Aipatu nahi dut, esaten dugunen ikasketekin badatorren lanpostu batean lana egin, bi baldintza bete behar diela. Batetiken ikasitakokin zerikusia izan behar du lanak, eta bestetiken ikasketa mailan araberako lanpostu bat izan behar du. Hau da, kategoria profesional altukoa, unibertsitarioen mailakoa. Ondoren aztertu duguna izan da soldata, lehenoko bi taldeentzako. Hemen ikusi duguna da, egunero euskaraz hitz egiten dutenetan soldata altuagoa dela, egunero euskaraz hitz egiten ez dutenekin alderatuz, eta gainera hau betetzen da 2009tik 2018ra urtez urte. Hau da, soldata, lanaldi osoan. Eta datu bezala, esan 2018an adibidez, egunero euskaraz hitz egiten zutenak lanean 5% gehiago irabazten zutela besteekin alderatuz. Datu esanguratxoa iruditu zaigu eta horregatik jartzen dugu hemen. Ondorengo grafika da
aurrekoan antzekoa soilik datuak die lanaldi murriztukoak, jornada reducida esaten dena. Hemen ikusi duguna da, baita ere urte gehienetan egunero euskaraz hitz egiten dutenen soldata altuagoa dela, baina, ez da urtero betetzen. Hor ikusten dugu 2013-2015 artean egunero euskaraz hitz egiten ez dutenak gehiago irabazen zutela. Eta, datu bat ematerren 2018koa adibidez hor ikusten da nola urdinak egunero euskaraz hitz egiten dutenak 8% gehiago irabazten duten momentu honetan, ez? Grafika honetan egin duguna da lanean egunero euskaraz hitz egiten dutenak hartu eta probintziaka sailkatu. Orduan, berdez daude Gipuzkoakok, Arabakoak morez eta Bizkaitarrak marroiez. Ikusten dena da, goiti behirauta nola Gipuzkoarrak dauden hor rankina lehenengo postuan, eta adibidez 2018an, gogoratu beti gala universitarioetaz, hori, 2018an adibidez euskaraz hitz egiten dutenak die 176 Gipuzkoarren kasuan. Eta gero berago daude 140 inguruan Araba eta Bizkaitarrak. Hor, kuriosoa iruditu zaiguna da baita ere, niri iruditu zait kuriosoa, azken 4 urtetan adibidez, Arabakoek egunero gehiago hitz egiten dutela euskaraz Bizkaitarrak baino. Ikusten dugu adibidez azken urtean Arabarrak 142ko tasa dutela eta Bizkaitarrak 140koa. Kuriosoa iruditu zaigu. Evoluzio ikusten badugu, ikusten da nola pixkanaka goraka di joan, portzentaia, poliki, baina goraka, eta genero ikuspegitikan esan urte guzti hauetan gizonezkoekin konparatuz, emakumezkoek lanean gehiago hitz egiten dutela euskaraz. Azken diapositiba honetan egin duguna da universitarioak hartu eta ikusi zein enpresa motatan lan egiten duten. Eta ero baita ere begiratu dugu egunero euskaraz hitz egiten duten edo ez. Orduan, erdiko zirkunferentzia horta juten ikusten dugu 149ak, universitarioen 149ak enpresa pribatuan lan egiten duela 3 urtetara. Gero, 132ak enpresa publiko edo publiko-pribatuan lan egiten du, 115ak pribatu multinazionalean eta 104ak kooperatibatan. Eta hor iskinetan ikusten ditugun zirkunferentzioetan ikusten da egunero zenbat hitz egiten duten euskaraz enpresa mota bakoitzean. Eta ikusten da hor lehenengo postuan daudela kooperatibatakoak, zeren hor egunero euskaraz hitz egiten dute 174ak. Gero, bigarren postuan daude enpresa publiko edo publiko-pribatukoak, horietan 179ak hitz egiten du egunero euskaraz. Gero, enpresa pribatuan 147ak. Eta pribatu multinazionaletan 122ak. Hemen ikusten dena da azkenen ze enpresa motatan lan egiten duten universitariok eta enpresa mota bakoitzan zenbat hitz egiten den euskaraz. Eta ikusten da gehiena hitz egiten dela kooperatibatan eta enpresa publiko edo publiko-pribatun eta gutxien pribatu multinazionaletan. Bukatzeko ondorioak jarriko ditugu. Ondorioak dira aurreko 2 ataleenak. Eta orduan lehenengo ataleko ondorioak, hau da, lanbideen inskribatuta dauden pertsonen euskara ezagutzan inguruan, ondorio edo laburpen gisa puntu hauek esango ditugu. Adibidez, lehen esan duguna, lanbideen erregistrautako 173ak ez dakila ezer euskaraz, eta langabetan portzentaia handiagoa dela, 171koa eta landunetan txikiago, 155 inguru. Gero, euskara dakitenek langabezia tasa txikiagoa dute orokorrean. Ondoren ikusi dugu baita ere nola gazteek eta formakuntza gehien dutenek euskara maila hobea duten. Ondoren azaldu da atzerritarren euskara ezagutza oso txikia dela orokorrean. Jarraian, goi mailako euskara ezagutza dutenek errazago sartzen diela lan merkatuan. Eta azken puntuan, lanbiden eskaintzen dien 5 lanetatik batean euskara ezagutza eskatzen edo baloratzen dela. Eta
Gero ondorioak, azkeneko atalanak, unibertsitarioen lan munduratzea eta euskaran inguruan, esan euskaraz ikasten dutenen unibertsitarioen portzentaia goruz duala, urtez urte, emakumezkoen tasa handiagoa izanik. Gero, unibertsitarioetan euskaraz edo gazteleraz ikasi, langabezi tasa berdintxua daukate, baino aldiz, lanean egunero euskara erabiltzen dutenek, ikasketekin badatorren lanpostuan lan egiteko aukera handiagoa dute, bataz beste soldata handiagoa kobratzen dute, eta bataz beste baita ere asebetetze maila handiagoa dute bere lanpostuan, soldata eta funtzioekiko. Hau ez dugu aipatu, baina, datuetan azaltzen da. Eta bukatzeko ondorio nagusi edo labur bilduz esango genuke euskaraz ikasi eta lan egitea aukera ona dela, kalitate handiagoko lana lortzea ahalbidetzen bai du aurretik ikusi ditugun datuen ondorio bezala, ez? Hauxe izan da, gure aurkezpena, prestatu ditugun datuak, eta, datu desente daude, ez dakit, batzuak esanguratsuak, besteak ez, ez dakit zer iruditu zaizuen, eta baldin baukazute galdereik edo, hori.